Olako izendapenak egiten dianean, espero dugu igual, punta-puntako jendea aterako dela argitara, ez da ekitaldi honen helburua. Ekitaldi honen helburua da lan isil hori egin duten hainbat emakume anonimoren lana ezagutaraztea. Historiako liburutan begiratzen baldin badeu, Andoainen oso emakume gutxi agertzen dira aipatuta. Agertzen dira lanbidetan gizonak, agertzen dira arduretan gizonak, eta emakumeen izenak apenas aipatzen dira. Norbaitek azpimarratu nahi izan du, zuk baserrian eta azokan egin izan duzun lana. 79 urte dituzu? 18. 18. Eta zenbat urte azokan? Ingo ditut 52 apirilean. Pentsa. 52. San Martinen. San Martinen, bai. Beti haituzea han edo Bretxan igual lehenengo, ezta? Beno, Bretxan gaztetatik han. Ni azokoan ez nerez, eta Bretxan gaztetatik han. Baina gero eskondu nintzen horreak, eta San Martinen hortik han. Beti hor. Pentsa, menderdi baino gehiago nitezu. Bai, hoxen baiet. Beterana izan duztean, oski? Bai, bueno, bai. Ni baino gazte huetan da daude. Bai. Hartu deula gauza hau, ez zaigula hori tokatzen. Tokatzen gara taldeko emakume guzti, ez hau sentitzen gara pixka batzuk izkanpo bezala. Eta gero urtean zehar janaria biltzen dugu, eta hori denak kajeta sartu, eta biatu. Eskean hor ikusten daituzu, eroskiko atean, eta denda guztitako atetan, herrian pasatzen dugu eskian urte guztien. Presa izan zen, azaldu ginela, lehenengo larumatetan azaldu ginela, 30 bat neska emakume, adin desberdinetakoak, eta, klaro, hasieran arazoa edo zan, frontoi batean 30 emakume uste baino exito gehiago ukizun, eta hor ikusi zuten, ze behar, ze honan daen batean edo frontoia bezalako gizonezkoen esparru batean, ze behar zeon, emakumeak ze gogoak egin ginen ez. Eta hor elkartu ginen 30 pertsona, orduan, pentsatu zuten 3 talde edo 2 talde behintzat egin behar ziala, eta banatu ginen, larunbat eta aste hartetako 2 taldetan. Zure izena azpimarratu dute, batez ere euskararen irakaskuntzan egindako ahaleginagatik, itzalpian, lebez kontra askotan, gau eskolan, gero, seguruna borroka batean baino gehiago, alde batetik baino gehiago izan bituzu presioak egin dituzun lan hori egiteko eta alare hortinko. Baina, gaztean hitza eta gaine ikusten duen. Gaztean hitza eta gaine ikusten duen egin beharreko gauza bat zala. Orduan garai hartan hau zan uarte bat zela. Oso euskerak oso mundu txikia zeukan. Erderaz egiten zen erabat kalean, erabat erderaz. Eta orduan nolabait muitu beharra zegoen, hasi beharra zegoen. Eta, bueno, horrela hasi ginen, euskalde txiki bat, eta, bueno,